Zenbat gustatzen zaigun natura, Zenbat gustatzen zaizkigun zuhaitzak, eta loreak, eta mendia, eta erleak, eta moskitoak, eta ximaurra, eta zenbat gustatzen zaigun, Ez batena hitzaigu gustatzen, Honei antzematen zait, gustatzen zaigula, ezta? Bai. Zui etzizu gustatzen. Claro, da, hoen dala 20 urte, Aralar Kirolak olako txupa bat etzen dulako eosi. Horregatik. Bai, baina nahi, Toledoko lagun bate behin izan zean. Claro, pero eso no tiene mérito. Porque tú eres vasco, Sánchez. Claro, tú eres vasco, te gusta el monte. Es muy raro encontrar un vasco que no le guste el monte, ¿no? Como es muy raro encontrar un andaluz que no le guste la Feria de Abril, un catalán que no le guste el pantumaca, o un político que no le guste recibir un sobre en B. Bien, estamos trabajando en ello. Oso raro, no tiene mérito, os viene de serie, como la cabeza grande y las ganas de apostar. Claro, Dani, que tiene, no, pero a ti no te gusta el monte. Sí, de noche y en coche. O voy con la novia. Y es ahí donde le explico lo de la abejita, las flores, las semillitas, las cigüeñas. Claro. Va, guko ire bakigu. Claro. ¿Por qué te crees que los vascos tenemos tantas furgonetas? Bestela. Ba, ze harra dan, A ver, Tolosar bati mendia gustatza oso normala da. Hemen uzturren denok izan eztala? Ze gauze harra dan, igande goiz baten, Uzturra gaina azkeneko aldapa horta jalerrin da, iatzegea, eta, bueno, kristauak izan, ez izan bazpare gurutzea ikut jutu dugu, ez plasta. Eta gero angoran jartzen geha, haus izatea postura, Bilatu dezunez jazar hausen ez da bizio apaina. Bera, dena beira. Hor da hon guztiak guk ingo agendu bezala. Gurea baliz bezala, tio, hau gurea duk, bai? Itxasoare ikuste, Uzturretik. Haus izaten da, satisfazioaren postura. Ikeako mueble bat montatzen dunen bezala, igual. Nola jartze geha, Stormon, oitako bat montatzen dunen. Jai goiz baten, bai, parra itezue, hola, xe jartze dituk, igual. Ale behira, Emaztia noiz etorriko zain da, Kariño, ikusten? Nik, bai. Zozen Mexiko agendu bezala. Da hoxea, azkenen mendia horrekin lortze dugu. Zerbait Mexiko agendu bezala. Bestela esati beti uzturrea jute geha. Uzturre esan dut ez kasualidadez. Esan ezagen hernio. Baina zelatunen beti tabernak ez daude irikita. Claro. Hox izaten da plana. Zekui, mendik ematizkigun gauza txikioi gustatzen zaizkigu. Gaina diminutiboa jartzen dugu. Gero jango dugu. Kroketatxo bat. It is so close. Ardotxo bat hartuko dugu. Ardotxo, ez da, ardo botella bateango dugu, ez? Ardotxo bat hartuko dugu. Txoixo mutxur bat jango dugu. Kamaro. Txurita koskor bat jango dugu. Bai, ba. Baten batekin aldu, sekula planik esanez. Bueno, bihar, usturra jongoa, oso ondo, gero korketa batzu jango dugu. Da planan bigarren partea bezala. Bestela plana ez da osoa, ez? Claro, gero geizte geha, eta esate dugu, ez dugu esaten, txuleta koskor bat ateaz ez duz, total bana kobrar igual, Txuleta ehar bat, 3 launentzako bezala. Ardo botella, bai, utzi hemen, guztua egango dut, bai. Bai, bukatuko dugu, ez preokupatu. Kroketak, bai, bueno, zer dia txiki xamarrak, atea 24. Izatzuko kroketak, onak egiteko, behar die, materia prima ona. Aurre eman diet, urdezpikoa, eta jamon dien, naztu, txikito robotan,
eta pikete joan, hori besele egin. Claro, bai, hoxe izatea. Hoiken atea, hori egentzeko, eta gero esnia jarri, behosten. Ze, gui, natura asko gustatzeu, zeatik naturan bizi gelako. Da hori irekiten azten jalenago, gero jarri ere, mantekila eta margarina. Gui, hoxe gustatzen zaigu, da azkenen, ala, esategu, hainbeste euki inguruan, azkenen gustatu zaizula, ez? Ura urtzen garaien, botatzen dirine, da ura ondo-ondoen, behotu ondo-ondo, eta gero esnia irekiten bota. Ba, gustatu zaigu. Maite ditugula zuaitza, ez? Eta dena ondo-ondo zentzegon, gero bota geroztuko, atzeren momentun. Ura daukagu inguruan asko, eta azkenean maite dugu ura, eta beharrezkoa da ura, ez? Da, bale, atea, eta gero ostutzen jartzen dira. Plakatzen jarri, Loreak asko ateratzen dira hemen, maite ditugu, behar ditugu loreak. tapatu gaien kapaziteko plastiko batekin, eta frigoritikoa urrungo binarte. Berdea asko dago hemen, karo, el berde se paga, ez? Esaten du. Urrungo ostutzen garaien, atea eta korren da bildu. Ba, maite dugu berdea, ba, hoxe, guardia zibilak asko daude hemen. Baina, hoik ez ditugu maite, ezta? Claro. Oain, batzu dira bagu bezala, mendia juten dianak, beste batzu dira daude profesionalak. Iten dituenak maratoia, korri iten duenak. Joseba! Josemai! Oain behan du desastrei, mutizarra... Ez da sindikatu bezala, North Face, atope dena gora, goiti bera ondo jantzite biltzen dianak. Ta gaina gozetuta, Gozetuta. ni jarriko jat, arroz perjituakin, xistorra, berdea, inezela xegoa. Etxo. Bere Facebookeko perfilan sartu eta ez dakizu, bere perfilan sartu zean o Edurne Pasabanenan sartu zean, ez? Lujoa, nahizunakin, Oire bai, saiatzea baina gutxi tegi ez pintxa. Dena fotografia, Twitterren igual, WhatsAppeko argazkiare igual. hain diru gutxi gastatuta, nun gordetzen ditu diru guzik, irabazitako diru guzik. Parrandan? Dena mendia. Josemai zera pobre, oso pobre. Iba, miserable, ez? Oik interneten hoxe behiatzen du eguraldia, eskalatzea juteko, mendia juteko, bestea zehatzeko. Ni etxea jun eta ez pentsa inero traste garbitu zutin. Hortxe fregadera nuti, erdi botata. Ez du erabiltzen interneta sortu zaneako. Alegia porno ikusteko, ez. Eta hurrengo unen, erdi botata utzi, ere bai, eta nik iruneta. Hor, aizkorri behi da, cara norte saliente, como me pone, me está provocando, bai, hoxe, horrea jumbardenik. Guaitxe bertan, etxea jugun hau, eta emaztea esan bar diot. Hau da bizimodu hau, Joseba Usabiaga. Ez dia komunea interview batekin juten, ez Pireneikak egin juten dia. Yes, que yo, la, amo la vida, la, soy un truco. Baina ez pentsa, Euskalduna bakarrik izan ganik, mendia juten dianak. Esker mila, etozetik gen. Zuri. Garai baten, badia, beste batzuk izan dianak. Beida Moises. Anjuntzan ura, al Sinai, 40 años andando, jainkoak esan zion, ahora al Sinai, tócate los cojones, entonces, zerta. Bi tabla eman zizkion, 10 mandamentukin. Txoixun muturrik etzen honan, Chorizo. Eta, marrazki bizidunak ezautzeiteu, didaktikoa, gure garaietik ezautzeiteu. Heidi, zinek ezautzeiteu. Denakan bizina egin duen. Pedro eta Atxonakin, bestia nola zan, Clara. Jo, xia erroa seginua, Ze ondo habilitatuta zeuden orduan gomendiaik, Guean, ze ondo ibiltzen xia erroa segin gora, eta bera, ni pentsatzen hau baten bate hiloko zuen hor gora, hor xerpa batzuk izango zean, Juanito Oyarzabalekin bezala. Baina, natura ez da, beti mendia izaten. Ez? Ondartzare badao. Ondartzakin Tolosarrak beti nahiko xibaritak izan du geha, Guez geha de Kontxa, Donostin da, hor, fijo asko ibiltzea. Gu geha más de Orio. Porque hay más verde, Hay más silvestre, bezala. Tabernak bai, Kontxa baino gehiago. Baina bai, geha más de Orio. Gu ez geha domingueros, no, bai. Tego, porretaba, Benidorra jutea gustatzen zeigu. Benidorri naturaleza esatea, ja. Hori izango litzake,
Jose Maria Aznarrek hemen Espainian gainen dauken beste zea nola da, horrei bigotea esatea bezala, igual. Bueno, ondartzan, mendian, poza ezagun naturaz, eta handi bueltan, afariar bat itxe badeu, geota, hobeto. Bejon deizuela, gabon pasa, eskerrik asko!